Honetan sartu ote da, mila gabiltza beraren. San Nikolatia, Gure amaran azila, gure amaran zer dago, Andre Fonda Maria. Osan egitate, organo berria, Jesusi emateko ongi etorria. Alabaren zora garria, Jesus jaio da Belenen, etxe honetan sartu ote da, mila gabiltza Belenen. Orlontzero joan Zaigu mendira lanera, intentzioarekin ikatzen itera, aritu duanian, Jesus jaio zala, laizterka etorria, berri ematera, horra, gure orentzero, pipa ontzia dola eserita dago, tapoiak ere baitu arrotzatxuakin, bilaten atzen.